Eta gu talde bezala urten hasi ginen funtzionatzen nola neko aktiboki urtarrila den ustez. Eta pixka diseinatu genitun nahi genuen arlo bakoitzakin jarduera bat egin ez? Nolabait herritarrei hitza emateko, arlo horiek zuten tankera hilbeiratu bat eman eta baien ekarpenak egiteko eta bar. Orduan, aurreneko jarduera egin genuen esan, korreka pasa zanen, zabaldu arnazak korreka ekimena ez? Lehen urten euskara arloa ze buelta eman erabakitzen egin ala, herriko aditu batek esan zion argila esala, ez? Hori joan euskara irakasteak ezin ditula helburu berak izan, adibidez Bilboko zonalde erdaldun baten bezala, holako zerbait. Hori joan euskara irakasteak helburu bat izan behar duta da, gure eskoletatik euskal hiztun kostientek sortzeana. Egia da, jarduera hau behar badaetzala izan, gero ikusiko zuen bezala, historiei buruz egin genuen gozari tertulia edo bizikleta martxa bezala bezain didaktiko edo edukiei begira hain zuzenekoa, baina nahiko kutsu simbolikoa izan zuen honek, ez? Izan zen, aguraina junginean, esatea, hemen gaude hori dotarrak agurainean eta mireste edo zuek euskarakiko dakazuen jarrera hori, ez? Militantzi hori. Eta gure ustez, hori bultzatu behar du ikastetxetan, ez? Nolabait, ikasleek eskolatikan euskarakiko errespetu, euskara sustatzeko gogoekin eta bat, ateatzia eta jutea Bilbora, adibidez unibertsitatea edo Donostia edo zintokita, eta ikusten duenen, taldetxo bat erdaraz, behar pixkat aurreneko hitza euskara zite hori, ez? Eta egia esan, jarduera honekin zoragarria izan zen, oso guztu agatu ginean, bazinan zalantzak egontzian, egin ez, pentsatzen zen igual bertako getzutela mezu ondo gertuko eta bat, baina azkenean egia esan oso ondo atera zen, bertakoekin harremana primerako izan zen, eta komentatu zen, aurrera behira ere, igual, aurreko korrikan behak honea etortzea, eta holako zerbait. Eta nik uste gaina, junginan azkenen 25, 30 lagun inguru hori jotik, eta jende asko unkituta etorri izan, bertako euskarakiko duten jarrera horrekin, eta guk uste du, euskal hiztun kostientek sortu erbaia, hor emozio eta jun berdala zuzenen, ez? Hor emozio eta euskara maitatzen akutsi berda, eta eragin inberda jendian gan, eta jarduera honekin lortu genuen guztiz eraitea. Osatxo bat, aipagarri da niretzat autobus hartan 25 pertsona junginan herritik, baina adin desberdinetako jendia junginala, ez? Azkenean, urteetan lanian dabilen jendia eta gero lan ingo duenak. Eta guretzako hori oso pozgarria izan zen, ez? Azkenean, badatuz generazio berriak eta hor ikusi zian daten batzuk. Agurain euskeran alde, herritar euskaldun zale, ama hizkuntzan bizi nahi duna, konplejurik gabe, abilan edo suabe, beste edo zeinen pare, aldugula esaten dugu, eta arro gaude, aldugula esaten dugu, eta arro gaude. Ikuste zuen pixkat, jendia ikuste zan, dantzan, saltoka hola pasaren ungoiza, eta oso guztua gatu ginen orduan gure aldetik, hemendik 2 urte ere proposamena luzatuko jau, segurun aguraineko, eta montan behak ekartzeko nuna. Gero, bigarrengo jarduera izan zen, hori jotarren historiei buruz gozari tertulia. Lehen urtenik genuen gozari tertulia, aurreneko aldiz, baina pixkat parekidetasun nahi behira, ez? Hori jo, historian zehar, gizon damakumeek izan dituzten harremanan ingurun, eta oso guztua gatu ginean formatuakin. Aipatu dugu, lehen urten puntu bat aliatu ginean, nun pixkat erreta genden hitzaldi bat antolatu eta kanpotik jendia ekarri eta errepente lagun ikusten izaten, gauza bekazko erretzeu eta formatu berri bilatze hortan, proposatu genuen hau sortu zen, eta lehen urtekoa oso ondo atera zen. Bai, saioa bera, eta gero ere bideoa zabaldu genuen, eta jende pilate ikusi zuen, eta guk hasieratik sinistu dugu, badiala forma berri hauek ez erregintzako,
azkenen jardueran bertan zuzenen 10, 12, 15 orinotarrean garen, bideo ikustu 200 lagunek 300.000 YouTubeen, eta guk uste jende horren gana iristea ere, azkenen lanen jardutia dela, ez? Orduan, bueno, formatua behar errepikatuz, horten gizarte zientzien gaia lantzeko erabaki genuen, aprobetxatu genuen. Egia da gaiak hortako ematezula, hola, lase eserita izketan jarduteko, pisu ondila dakan gaia da, eta lan gehiena duna behar bada kurrikulumen. Eta deialdia egin genuen, saiatu ginen ikastetxetako historia irakasleek bertan izaten, gero eozein herritar ere gertura ziteken tabar, eta aipatu pixkat, saiatu gara ere bai, kargo jendeak esate dugu, ondo 15 lagun bildu dituzue. Ez dira 15 lagun etorri, ez ditu aiziak ekarri, ez hortan, gaipatu nire taldean indargune bezala, arreta berezila jarri duela gauza berzaintzen, eta horako zerbait antolatzen genunen, oin igualatzetik bate-bate mintzateko trampa sekan ez. Guk konfirmatuta 8 lagun emate genitun, eta igual beste 7 puntatze zian, gane 15 lagun elkartze genitun, ez. Horako gauzak inditugu, eta egia esan ikusita ondala bigarren jardunalditan, bauki genitun pare bat, jendeik etzalako etortzen dala, formatu horretan lanen hasi ginenetik emaitzak oso onak izan dira eta oso guztua gatu egia esan. Orduan, pixka jarriko izugu Gozari tertulia horren bideoa, baina ez da publikatu interneten, inork ez ikusi. Eta ikusteko, zertaz hitzein zan, guztua batu ginen, ze momentun baten egon zala benetako eztabaida bat, eta idea kontra jarrik egontzian, eta oso guztua horrekin, ez? Azkenen hau ez da bai da etxea. Ez da zegu jendeak eztabaidatzea, eta ideak arrazo etxea, egon zan. Aipatu bezala, nahiko genuke tertulia bat izatea. Eta bendurren gabe, bakoitzak itzerritzearena edo bere iritzia zeratzerena. Horregatik gaia puzka zabala jarriko ditugu. Uste dut, herri kurrikuluma bat zerbait egin behar bali badu, bigarren ariarekan tira behar dugu. Hau da, jendearen historia kontatu behar dugu. Nola bizizian oriotarrak. Zer egiten zuten egunero, eta hori da niretzako importantena, bizimundu aurrera ateratzeko. Zein nekeak, zein lanak hartzen zituzten. Iñakiturenek hartu dune, gerra zibileko inguruko jendearen haien historia hori txiki horiek egiten dute historia hori da. Liburu kontuak egin da gerran eta ikasi genuen gerra zibila testek izan, ikasi genuen egon zala persekuzioa, salpakapketa, itxian egiten dugu zoiek, baina ez ditugu kokatu herrian. Hori mozteu ziren beste herritan gertatu ziren gauzak, adibide hauek. Torren anekdota, azkenen ez da garrantzitsua ze anekdota, badaude gauza batzuk, garrantzia da noski, baina kontu zibili berdala hori aitonak edo gona kontatzen zituen historio zerkin. Lanean aizeanean kontatzen zera zenbateko indarra du motivazio bezala gertukoak. Esaten baguna dezu, beda. Zure amonaren lehen busua, paseatu zuten Orioko kalean, iria moztuta euskaraz hitz egiteagatik. Hori, hemen pasasan, Orio. Eta Oriotor baitek kontatzea, da sartzea historian bertan. Horrik ikaragarrizko indar handia betzako. Eta horretaz baliatu behar geha. Zuzen, emozio horiek eta badalako ikasteko nolabaiteko atea zabaltzeko beste giltza bat. Zetela historian nik ikasi nuen inertaera historiko konkretu batzu persona garrantzitsu edo, hor jartzean horiek eta gero hori ikasi nuen tajo nintzitzaian. Azkenen ez da getitu nigan horrek ez du azalpen bat ez dien, zergatik ni Oriotar ingurune honetan edo euskaldun bezala nola ulertzeten mundua gaur. Egia da, gizarte zientzia eta herritarren historia horiek kontatuta, ikasteko motorea den sentimendu hori ere piztearen garrantziarena, Dutela, gertatu banaut, gertatu zen bestean, horrek ez ditan tratatzen. Hori jo herri arrantzamia da. Olako ikuskikoa. Ikuskikoa da. Udaletxean, nik. Herri arrantzamia. Ez da. Batzutan kontu zibili behar. Eta gaur egun ez gara arrantzale, nire izan geha. Eta hori ez autu behar. Gutxinez ez autu izan ez geha izango. Nekazarek izan geha. Eta ez autu.
Guk ez badu jakiten gure urrengo generazioak bai astula jarri. Zalantzak atera zenbateaino, jordiala identidadia eta ez dakizer, baino, zalantza dakat, benetan, etxiak, herriak lortzezun hori, zenbateaino eskola trasladatu behar da. Izan behar du izan, ezagutzen dituna, gauza hauek, minimo hauek, bere herriak kokatzeko eta zein izan diran aurrekoak ezagutzeko. Hori airea, hori oso importantea da. Eta nik horrei eskolak uste dut eman behar diola aportazio handiena, etxean ere bai, baina, klaro. Baina etxe guztik ez dira berdinak. Bai, hortan arrazu desu. Bai, nire galdera esan bereziki, edo pixkat, adibide zehatz batekin, ez? Hori joan interpretazio zentro bat dago, done jakue bidearena. Hori izan behartzun, edo izan behartzun interpretazio zentro bat ibaiarena. Claro. Merezi du, historian hainbeste pixua izan zen, jende horrek egiten zuna horrelako zentroa jakiteko, seguruenik ez. Ez egiten bali badugu konparazioa. Baditu hori jo, beste hainbeste gauza, askoz ere importanteagoak, horrelako zerbait merezi zutena. Hemen aipatu ditugu guzti edanak. Arrantza dela, edo balezalen nezea dela, edo denabelakoa dela. Arraiak, arrai klaseak, nola egiten zen arrantza. Ez da, ze txalupak eta nolakoak, utzigintza, minimo batzuk, hori horren historiarekin, noa jun behar dugu, ez da? Baina hori bado. Hoi dara bildute horrezko nun baiten. Nik uste, errestu dukela, eraile. Eta irakasek pila baten gana iritsi, berda? Ezin dezu maite ez dezun ezagutzen. Hori da lehenengo premisa. Hortik handa, ezaguera hori da maitatzeko bide bat. Egia esan, momentu politak egontzean hor ze, bente Imanol Manterolak ez, hankazgora gure xagusti, gure eskema buskatzetu esan ez, derrepente, transmisio hori etxeetan eta kalean eta egiten espada ea eskolak zenbaten egin behar duen hori ez, eta guen egin defenditzen maizu zen eskolak egin behar dutela ez. Eta gure ustez saio horiek hortako dira ez, izan zan netzako zon, Imanolek hori esatia horrek piztuzun, ez, horako eztabaida bat. Eta egia esan, gauja pixkat igual arlo pertsonalen hitzeinez, jarduera hori netzako izan da igual kurrikulumak aurten da, oinarteko, momentu berezinetako bat, zelarun bat goiz bat da hori, dozena bat herritar elkartu ginen, danok leheneko toki ezberdinetatik bentozen. Eta hortxe, kapiak inotia lasai izketan, lasai gozaltzen, herriko kontu hori buruz izketan, eta kontuatzako 2 ordu pasatzea, oso aberazgarria da, eta gauza horiek horreatzea, ez da igual du ez da zuzeneko reflejo bat paperen edo txostenetan, baina bizipenak hor daude, eta gure ustez kurrikuluma, neurra handi baten bizipenetan da oinarrituta. Eta gero, neurrengo jardu genuen azan, herriteko launakin, bizikleta martxa bat, herriko natur ondarea saltzeko. Honekin, nire joan formatuei beste buelta bat eman, pentsatu genuen haude gozai tertuli bide zeitia, baina, ekusita arloak aukera paregabia ematezula, kanpoa juteko eta herrindazkauntxoko diferentek bizikletan zehar buelta batin, eta lehen urten behak jarri zituen txosteneko kontuk bertati berta ezautzeko, hori aprobetxatu genuen. Orduan, haude ondo atea zan, jendeak gertuatu zan, jendeak aldetu zun, jendeak eztabaidatu zun, eta danokatea ginen pentsatzen, egia zan, inguru zoragarri baten bizi gara, eta azken urtetan gauza asko galdu dian arren, oraindik ere sortez aprobetxatzeko gauza euskaula, eta importantena ez, asko gustatu zaigu, herrioko beti azpimarratu dara. Dala, gauza bat dela ondare ekologikoa jaso duen hau dakauna, baina garrantzia eman bertzaiola horrek dakan potentzialitateai aurrea behira, ez zuku dakaun atatzea behin dakaune esku harten, eta sortu behar ditugula gazte kritikok eskolatikan, ez dianak konformatuko jaso duen ondare ekologikoakin, eta hau hobetzen segatuko denak. Orduan, argi da izaldi, Manuel, favorez? Este bideo. Oso guztua gelitu da gaurko irteratxo honekin, bizikleta martxa dituen honekin. Batetik parte hartzaile asko izan ditugulako, ez dekit herriok sekula olako parte hartzia izan duen, ez? Irtera baten.
Interesgarria, oso mamitsua, gustatu zait. Hemen klubeko rekta horren paren dagoen paduraren esplikazioa. Nola hasiera baten iruditzen zaizuna bakarrik dala loioa edo harrik edo belarrak eta ze nolako ekosistema bizitza dagoen bertan. Oso ondo, pentsatzen dugu olako jarduera gehiago egin barko ziala, oso garrantzitsua da jendeak babesteko gauza bat lehenengo ezagutzea. Lagunak eta ekarri izan ditugu eta harrituta gelditu dira, zenolako balioak eta zenolako gauza dauzkagu, baina hemendikan gertu. Hori joko kurrikulumai behira edo, horregaitik indeulako irtera. Interesgarria bai hainbat eduki eta hainbat tokiri buruz 16 urteko gazte batek, hori joko gazte batek, ze altxor txiki ditun jakitea, oso garrantzitsua da. Batez ere baloratzeko etorkizunen, bakarrikoa bukeran aipatu duna, ze ardura ditugun hori jotar bezala, guk horri eman egin joke garrantzia. Ze ardura ditugun hori jotar bezala, nazkaun altxor txiki horiek gutxien ez mantentzeko, talba da berreskuratzen. Euki behar dugu borondatia eta nahia. Nik usten dut zu jakin eskeo zer dezun herrian, nahi dezu hori ondo mantentzea. Eta ondorengoeke hori edukitzia. Orduan garrantzitsua da informazio hori jasotzia. Gazte kritikok nahi ditugu. Eta benetan ardurak hartuko dituenak zentzu honetan. Gu baino gehiago dian. Benetan eskertuta dugu herrioko launai, egia esan jarduera antolatzen oso lan txukun egin zuten, behaiek gidatu zuen bizikleta martxa, behaiek prestatu zuten jardueran gidoia, eta, hortxe ez. Primeran, txostena ire lehen urten nintzen ekarpena oso nahi izan zen, talen esateko profesional batu da, hauek, eta lana eskatu egitegu eta beti gara ez. Plazer bat da behik lan egin. Gaziko bitz politek esaten. Eta, ez dakit, gutxo gara bera hori da, kanpoa behire egin deun lan aurten, 3 jarduera horiek izan dira, eta ez dakit oso guztua gaude ikusi ezuet, bakoitzak ateako ditu ez, igual kuantitatiboki, kualitatiboki zer eman dezaken horre, norbeak ateako ditu bere kontu, baina guk hitzein dut aldeen eta gu bentsat oso guztua gaude, eta hori da, azkenekoa zan jartzezun musikako bilerak, musika arruakin ere zerbait egin genuen, lehen urten gehien landu genuen gaia izan zen, eta bizikleta, kantu liburu izkatea genuen, herriko kantu batzuk partitura jarrita eta letrak inta bat, eta urten oso ondo ez genekin zein, igual herriko abestikin kontzertun bat, o olako zerbait, baina egia esan ez digu denboak gauza askotako eman, eta proposatu genuen, bilera pare bat egitea musika eskolako zuzendariakin eta ikastetxetako musika irakasleekin, 2 bilera egitea. Egia esan, bagenekin, igual behaien artean ez dutela elkarlaneako ohitura handiegirik, esan zuten gabonetan da pare bat gauza puntualetako bakarrikan elkartzea gala, urtean zehar, eta iruditzen zaigu hori pekatu badala, musikak gaien bat baldin badago hemen, aukera matunak kalea teatzeko, elkartzeko, eta danak batea gauzak egiteko musika da, ez? Orduan, elkartu ginen hemen kulturetxen pare bat aldiz beharekin, eta aukera iruditu zitzaigun egokia, baina kutsiko izugun kurrikuluman harira, nola baita horren ingurun lanen hasita, hortik sorten haste zian behaien arteko, harreman gehiago, eta ez, elkarlaneako gauzak. Orduan, tratua izan zen, bukasiran proposatu genuen, 20 abestik osatuko zutela horiako kurrikuluma, baina, hain indeuna da, muga zabaldu, eta hor, deposito moduko bat eukitzea, bai eskua sartzeko aukera manez, musika eskolako ikastetxeetakoi, holako kantakin, ez? Eta horregotia, hori joko abestin partiturak, audiok, letrak eta bar. Nola baita behaentzako referentzizko gune virtual bat bilakatzea, atala. Egia esan idea oso nahi iruditu zitzaien, ze adibidez musika eskolan, ikastetxeetan badia kanpoko hori jokoak ez dien irakaslek,
eta Helenak beak esate ziun, ez? Beak askotan, igual sartuko lituzkela guztua musika eskolan kontzertutan, hori joko kanta gehiago, ze musikalki badute edukia, kanta honak badaude hori jokoak, beak esatezun beak ez zitula esautzen, ez? Eta hola, Helenak hori urte desente dijo hemen, eta lan asko indako neska bat, eta alare, hori esatezun aldeite zidela kanta pila batek, eta ikastetxetan berdin, ez? Orduan, baina gutxiko izugun weben, hortxe da bestik.